que Madeleine me ha dicho que venga una vez a la semana, intentar hacerlo y también... ¿Cómo? Yo me apaño, gracias. Joder, es que es muy incómodo. Sí. Hola, buenos días. Egunon, eskerrik asko, hemen egoteagatik prentsaurreko honetan, dakizuen bezala, Los Destellos aurkeztuko dugu, atal ofizialeko lehiaketan dagoen filma. Hemen dugu bere taldearen zati garrantzitsu bat, asko zaren ez gero, aurkezpen egingo dut eta zuzenean irekiko dut galderen txanda. Gurekin dugu, Maiaren beste muturretik onaino, Valeri del Pierre, ekoizlea, Marina Gerola, antzezlea, Antonio de la Torre, antzezlea, Pilar Palomero, zuzendaria, Patricia López Arnaiz, antzezlea, Julián López, antzezlea, eta Fernando Bobaira, ekoizlea. Animatzen bazarete, hasiko gara galderekin, eskerrik asko. Aquí delante hay una. Hemen aurrean bat. Eguno, lehenik eta behin zorionak filmagatik. Nik galdetu nahi nizuke, Pilar, iruditzen zaitu oso interesgarria dela, zure hirugarren filma, familiaren gaia presente egotea. Tratatu egiten duzu, baina beste ikuspegi batetik, historio guztiz bestelakoa da, galdetu nahi nizuke, zer bultzatu zaitu historia bide honetatik eramatera. Eskerrik asko. Bueno, denak du zer ikusia proiekturen hastapenetik. Fernandok proposatu zidan Eider Rodríguezen kontakizuna egokitzea, Un corazón demasiado grande, eta hauxe da lehenengoa, eta filma oso leial zaizkio Eiderren kontakizunari. Eta nik hasieratik sentitu nuen, filma pertsona honei buruzkoa zela, gatazkak eduki dituztenak berbada, baina maitasuna maiuskuletan, hitz-larrietan, ez maitasuna romantikoak baizik eta maitasuna gizaki gisa dela garrantzitsuena. Eta gainera gogo eta bat ere bultzatu nahi dut, familia horretatik harago, hau da zaintzen inguruan, ez bakarri familia barruan, baizik eta gure kasuan ere bai, gizartea garen aldetik. Eta hau izan da helburu nagusia filman uneoro. Hemen galdera bat. Pilar, zorionak, eta baita talde osoari ere. Bi galdera bat zuretzat, bai, eleberria argi dago, eleberria da, baina zu nola diseinatzen duzu filma hau? Hain zati txikietatik, nola sortzen dituzu emozio hau guztiak eleberriari leial izanik ze uste dut komplikatu xamarra dela. Eta gero, Antonio, ze gertatzen da horrelako pertsonaia bat egiten duzunean, hau da, antzezpenea prestatzerakoan benetan ari zara pentsatzen, jartzen altzara pertsonaiaren lekuan, edo antzezpena bakarrik prestatzen duzu besterik gabe. Bai, bueno, niritzat gauzari garrantzitsuenetako bat. Fernandok proposatu zidanean egokitzapen hau, izan zen zerbait nirea egin nahi nula. Ni sentitzen dut filma kontakizunari oso leial zatzaiola. Eiderretik asko dauka, baina nirea dela ere sentitzen dut, ez dut enkargu butzat hartzen egia esan, baizik eta proposamen bada azken batean. Eta dena gertatu zen, nire egiteagatik, baina adibidez, gertatu egiten da ere ni familiaren herrian, Tarragonan. Eta hor filmatu dugu, Terra Alta inguruan, bai Ebra inguruan. Eta zorionez, behin erabaki nuenean leku honetara eramatea, gidoia idatzi izan nuen, nik ezagutzen nuen lekua kontutan hartuz. Gidoian eta filman gauza asko sortzen dira nik emozionalki lotuta nagoen lekuetatik. Eta gainera, antzeko gauzak bizi ahal izan ditut. Haiek bizitzen dituztenak leku hoietan bertan. Eta niretzat film hau, badu lotura bat oso pertsonala. Ze nik
nolabait helarazi nahi izan dut nik sentitu eta bizitu izan ditudan pertsonak, eta berbada errazagoa izan da pertsonaia batzuen bitartez egitea eiderrek oso ondo sortuak, ze lau pertsonai oso kompleksuak dira, kontrasankorra gainera, eta zinemagile gisa benetan gustagarriak ziren pertsonaiak ziren, baina baita ere bide bat niri gehien kezkatzen hauten gauzei buruz hitz egiteko, nire film labortan badago jadanik. Hau da, pesatzen dut ikusi duzuela filma. Azkenean bizitzari buruzko filma da. Eta hau mantra bat izan da, etengabe errepikatu duguna. Hasiera bertatik, lehen bertsioetatik, Fernandorekin hizketan hasi nintzenetik, gaur egun arte. Bueno, aprobetxatzen dut aukera eta bat egiten dut berak dioenarekin, nire pertsonaia ispilu bat da. Ispilu bat da, eta nik uste dut hor dagoela filmaren fokua Isabelengan eta Maialenengan. Eta, hemerotekak atzetik izateko moduko adina daukat. Beste noiz bat esan dut ezin dela kontatu ezagutzen ez dena. Ezin naiz hilko antzezpen hori egiteko, baina irudimenaren leku batean sar naiteke. Vi algunos, hay un tema que me encantaría hablar, que no sé si sale o no. Gai bati buruz hitz egitea gustatuko litzateke, ez dakit ateratzen den edo ez, baina filmak aipatzen du. Hau da, duin bizi, Pilarrek esaten duen bezala, eta duin hil, eta pertsonaiak esaten duen bezala, bera da antzezle, Pablo Iglesias antzezlea daunena filman esaten duenean, heriotzak duintzen duela bizitza. Bueno, ez dut gehiago enrollatu nahi ere, esango dizut, irudimena erabili dudala eta ahal egin du egin naiz beste pertsonen bileetan nire irudia jartzen, nekiel jakinda hil egingo zirela. Niretzat filma oso emozionantea da, sentitu ahal izan dut, kontatu ahal izan dut, tresna bat izan baina ez kontatzeko beste batzuen istorioak. Eta, tira, utzi da zue itzalditxo politiko txiki bat egitea. Baina uste dut inoiz, baina beharrezkoa dela osasun publiko bat, bitartekoak eskaintzen dituena itzorien dauden pertsonei. Bizi gara gizarte moderno batean, eta bizi itxaropen handienetako duen herrialdean bizi gara, eta obligazioa da jendea duin hil dadin. Egunon, zorionak film politonengatik, eta benetan ukitu egiten ditu ere barrenak. Pilarrentza galdera bat, argazkilaritza lana. Badago kontraste bat oso handia, barrualdean, kanpoaldean, argia bereziki. Komentatu duzun eskualde hori, Tarragonako hegoaldea. Nola izan zen Daniel Caciasekin egindako lana, nola lortu zenuen argi hori. Eta kredituetan, esker honetan badago zerrenda bat, emakume zinemagileen izenak, bueno, ez dakit azalduko diguzu pixka bat, zergatik hirugarren film honetan egiten duzun, ematen dituzun eskerra hauek? Bai, bueno, hemen Daniela Cajias dugu, Daniel dugu Cajias hemen argazkilaritza zuzendaria, hemen dago. Danielak eta ni partekatzen dugu sentiberatasun zinematografikoa, eta bai, oro harri ere bai. Eta biok oso argi genuen ze referente genituen film honetarako. Gainera, bazegoen hitzartutako zerbait bion artean. Nik oso argi nahi nuela film honek beste hizkera bat izatea besteekin konparatuz. Kontakizunak eskatu egiten zuen, eta gainera nik beste modu baten hitz egin nahi nuen, beste lenguaia bat erabilen nahi nuen. Labur metroian erabiltzen dudanaren antzekoa. Eta beraz, kamera eskutan hartzen nuen, hor antzezleen inguruan bazegoen dola baiteko dispositibo bat sortua. Plangintza handia egin dugu, eta gainera voluntarioki zerbait klasikora jo dugu, eta saiatu gara zerbait berria aurkitzen. Kamera mugimendu horietan, plano horietan, eta erreferenteak biontzat
zoragarria izan da, ze berak argazki bat biltzen ziren adibidez filmatena, eta biok dugu ideia oso argia izan dugu buruan. Eta gainera oso garrantzitsua izan da berriz ere hortan filmatzea. Horta, nik Zaragozan jaio nintzen, hasi nintzen, eta Zaragozan nire herria ditzen diogu, zure aitona mona jaio ziren tokiari. Nire aitona ez nuen ezagutu, baina han pasatu du nire haurtzaroa eta oso lotuta nago leku horri. Eta gainera oso ondo ezagutzen dut. Uste du nik zuzendu ditudan film labur guztiak. Bosnian egin dituenak izan ezik, hortan egin ditut, eta lokalizazio asko, filman agertzen direnak ere hortan daude, eta laburmetrietan agertzen da. Nire mugikorrekin eta kamera txiki batekin asko grabatzen du, lekua, jendea. Beraz, uste du niretzat oso garrantzitsua izan dela. Danielak denbora asko pasatu du hortan, ere bai. Oso garrantzitsua zen, beraz. Imaginatzea, pentsatzea, pelikula, herriaren natura bertatik. Dituen koloreetatik, dena, olibondoak, paisaia hori niretzat, nire oroitzapen sentimentalaren parte da. Oso pozik nago egin dugun lanaz egia esan. Argazkiaz, zoragarria, eta beste galderari dagokionez, bai, film guztietan eskerrak ematen dizkie nire lankide zinemagile emakumei adiskideak ditut, eta gainera praktikoa izan nahi dudalako. Hau da, filma ikusi dute, gidoia irakurri dute, beren feedbacka eman didate, eta eskerrak emateko orduan, eskerrak ematen nahi diet, filman parte hartu duten guztiei, eta gainera aitortzen dut, oso harro nagoela. Eskertza hauek egiteaz, eta babesare hau sentitzea gure artean. Eta, uste dut, polita dela. Felicidades por la... Zorionak, barkatu. Zorionak filmagatik. Galdetu nahi nioke Juliani normalean gauza humoristikoagoak egiten ditu. Nola aurre egin diozu sakontasuna o dramatismoa duen pertsonaiari? Eskerrak zuri. Eskerrik asko zuri. Esango dizut, hauxe. Rodajearen hasiera lehen egunean ez nuen Pilarrekin hitz egin, buruko minez joan nintzen egia esan. Eta hainbat hartze egin genuen, eta, esan ziren galdetu zean, zer duzu, erdi zorebitutan nengoen. Eta uste dut hau dela kodemiatik dramara pasatzea. Horrek eragiten dit, hau. Eta begiratu zian pixka, horako zerbait esan behar nuen, egia esan oso onkituta nago. Nik beti zorioneko naiz egia esan, lan hau egiten dudalako, bihotz-bihotzez maite dut zinema, telebista, antzezlea izatea, pertsonaiak egitea. Eta gainera, komediaren alde esan behar dut, eta pertsonaia komiko bat egin dudan bakoitzen beti ere dramatik sortu dut, hau da, ze egoerak bizi dituen, eta esango dizut, eszena batzuk, enituzkela ondo pentsatuko, komedia edo drama baldimanego. Egia esan lana bikaina izan da, ez bakarrik Pilarren aldetik, baita ere lankideen aldetik ere zoragarria baitira. Asko lagundu diate, eta oso erraza izan da. Ze batzuetan mesfidatiak izaten gara gure buruekin, eta batzuetan sarerik gabe salto egitea bezala zen, baina banekin hor azpian zeudela beraiek, nire laguntzeko Antoniokin gutxi egon nintzen, baina niretzat ate oso berezia ireki da, dudarik gabe, eta gustatuko litzaidake horretan sakontzen jarraitzea, baina defenditzen dut bihotzetik egiten diren rol edo paper guztiak eta gogoz egiten balin baduzu barruraino iritsi ahal izateko, horiek balio dute, egia esan, komedia izan, terrorea, drama edo maitasun filmak.
Zorionak filmagatik. Film ikusten ari nintzela pentsatu dut. Bueno, Patrizia da protagonista, baina azkenean amaitu denean iruditu zait gehiago historioaren ikusleak zirela, denak zirela protagonista, bai Marina, Antonio. Beraz, jakin nahi nuke filma egiten ari zinela, nolakoa zen lana, pertsonaien dinamika nolakoa zen. Nola lan egiten zunen behai guztiek beren puntua izan zezaten filman eta etzedin egon protagonista argi bakarra. Baizik eta bizitzen bezala dena gara protagonistak. Eta antzeslea nola eraman duzue lan hau? Bai, filma egia da Isabelen ikuspegitik kontatuta dago egia esan. Hau da nola joaten garen pixkanaka Ramona aurkitzen, pixkanaka saiatuz helarazten ze distantzia duten hasieran eta gero ze hurbiltasuna duten ondoren. Eta nik hau esaten dut, eta bueno, ezinbestean eskerrak eman behar dizkiot Patriri, ze uste dut egin duen lana zoragarria izan dela, oso sutila da, egin duena, keinu txikiak ditu begiradak asko transmititzen dutenak, Isabelen mundu oso komplikatua zen. Hau da, Isabelek egiten duen bidaia hori, guztia, nik oso zaila iruditzen zait, pertsona gisa egiten zaila. Gainera Patriziak dena bizi du, bueno, osko prestatzen du, eta oso polita izan da nola azten zen ikustea. Gainera oso ederra izan da nolari sortu dugun gure familia. Azkenen bi familia ziren. Entseguetan ere horrela zen. Ze entseguetan niri gustatzen zait, entseguak planteatzea, ez entseguak balira bezala. Baizik eta nik proposatu nien bizi konbibentzia batzuk egitea, jardun batzuk egitea. Aste betez egon ginen, Patrizia, Antonio eta Marina batera, Isabel, Ramon eta Madalen, eta oroitzapenak sortzen, elkarren artean, eta gero Antonio joan egin zen, eta Julian etorri zen. Beraz, niretzat hori modu bada elkarre ezagutzeko. Nik ezin dute rodaje bat hasi eroso sentitu gabe antzezleekin, eta bereiek nirekin ere eroso sentitu gabe. Eta gainera, aprobetxatu egiten dut, bueno, gidoiaren azken bertsioa berri idazteko, eta egun horietan gauza batzuk azpimarratzen ditut, pentsatzen dut ze beste geruza bateran diezaiokedan pertsonaia bati, edo gertatzen diren gauzak pasadizuak bapatean egun horietan. Eta gainera, bueno, gauza asko gertatu ziren egun horietan, eta dibidez ezagutu zirela txakur baten bidez, bueno, Patrizia kontatu zigun gauza bat izan zen, beraz bere oroitzapen bazen. Kontatu txakurraren historioa, baina parrez hasten ginen. Eta gero esan behar dut hasiera bertatik, nik denei esan nien nolan lan egin nahi nuen. Niri gustatzen zait. Eta bueno, hau batzuetan gaizki ulertzen didate. Nik improvisazioa hitz egiten dudenen ez dakala kamera jarri eta gauzak gertatu daitezela beren kabuz. Ez, atzean lana egon behar du, hemen Ruben Martinez ere dago nire koutxa, adiskidea, nire laguntzaile mina, hortza de Ruben. Eta lan hori egiten dugu oso tentu handiz, xehetasun handiz, eta nik abisatu nien nahi nuela gidoitik hasi lanean. Baina gainera Las Niñasen eta maternalen erabilitako gauzak, hau da lehen filma duen jenderekin lan egitean, hau da antzezleak ez direnekin egiten duzunan ez duz zara intelektuala, eta sensazio hori eraman nahi nuen ere film honetara. Hau da, etzen testu hau ikasi behar duzu, eta bueno, berbada esaldiren bat, baina nahi nuen gauzak ere gertatzea. Ni irekiten nago, errodajetan gauza gertatzen direla ikusita pozik jartzen naiz. Eta, bueno, pasadizoak daude ere bai, argazkia erortzen denean, Madalen pertsonaiak limboion da mugitu bartzuen, eta argazki bat erori zen, eta argazki hori zen Antonioren argazki bat gaztetan, eta sartu egin genuen estenan. Estena osoa hortik sortu genuen. Baina uste dut horretarako, denak oso presente geunden, eta bain isilduko naiz eta hitz egin zuek. Ni parrezari naiz pixka bat, pixkat
ikusi nuenean, pixkat, joia mantzidan ze, ematen du beste pertsona bat, begira. Beraz, ni nengoen horre xeritan, nire ernazgailuarekin, eta bai, egia da, beste pertsona bat ematen nuen, eta orduan, bai, hori urteren bat zenituen, baina, arrazoi zuen, baina, egiak arpegira esaten dizkizutenean, badakizkizu, baina, eta bai, pixka bat, bajo txiki bat eman zidan, bai, zapuztu egin nintzen, bai, da nire metodoa, benetan, harrigarria izan zen, bai. Bai. Benetan esango dut, antzezle gisa, barkatu hemen tartean sartu naizela, baina emakume honekin errodajea esperientzia zoragarria da, liluragarria da. Liluragarria. Ez dakit Marinako, Patriziak, Antoniok eta Julianek hitz egin dutenez, zuek ere esan zerbait zuen lanari buruz, antzezle gisa lan honetan. Pilarrekin egindako lan honetan. Bida, Pilarrekin eta izan ditudan lankidekin lan egitea, opari bat izan da. Pilarrek eman didan aukera, filman parte hartzeko, Madalenen rola egiteko, bidaia bat izan da pertsonala, ikaskuntza pertsonala ikaragarri gozatu dut, eta asko barren dugu, eta, eskerrak ematen ditut gertatu zaizkidan gozan guztiengatik film honen inguruan. Ni egin dugu lanaren inguruan, hauxe esango nuke. Niri pertsonalki oso interesgarria iruditzen zaitan antzezle gisa. Modu asko daude gure lana egiteko. Bakoitzak bere moduak ditu. Baina noski dena abiatzen da zuzendaritik eta zein den bere proposamena eta ze metodo erabiltzen dut, eta ze begirada erabiltzen dut, nola ulertzen duen zinema. Eta batzuetan bada zerbait gertatzen ez dena gure lan hontan, eta pena ematen dit fokoa ez denean harremanetan jartzen. Ze batzuetan beste pertsonaiak sortzen da, hau da zuk zurea sortzeko besteak sortzen dituzu. Hau da lotura harremana sortzen duzu. Hori ondo lantzen denean, benetan lortzen denean lan on bat egitea harremantze horretan, harremanak sortzean hor, filmaren parte oso handi bat egin daukazu. Besteak dira egoerak, konstelazio hori sartzeko, familia hori, pertsonaia horiek. Eta hori ondo egin da baldin badago, improvisatu dezakezu. Improvisatzea ez da ateratzen dena, ez aldez horretik lan mordua egiten da, eta horrekin du zer ikusia beraz konstelazio hori zer dezakezu, nahizun lekuan, gogok ematen dizuna, baina ondo eraiketa egon behar du. Eta Pilarrek talentu handia du horretarako, doaina handia, hau da, une horretan, ez gara filmaren estrenatik pasatzen harremana sortu zuen. Ze prozesu horretan, ezagutzeko prozesu horretan, gero eta konfiantza gehiago sortzen dugu eta harreman gero eta estuagoa. Hori da parte bat eta beste parte bada pertsonaiaren historiarekin zerikusia duena. Pertsonaien historian, Pilar danik bazetorren hori dena ondo diseinatuta zuela. Hau da, koherentzia bat egon behar du. Koherentzia bat, familia baten barruan koherentzia bat, batekin harremanean duzunean edo bestearekin harremana duzunean. Hau da, nolabait, marrazki hori dena ikusi egin behar da sare batean, eta berak egiten du. Beraz, informazio hori gorputzera pasatzen da improvisazioekin, bizipenekin, familia zoriontsua, gaur egungo familia ondo gaudena, afaldu egiten genuen eta twisterra jokatzen genuen gero, ikusten genuen telebista ikusten ari ginela, improvisazio bat proposatzen zigun. Esku sartzen zera eta movida hau pasatu da, eta egunerokotasuneko familiako gauzak improvisatzen genituen, beraz horrek oroitzapen bat, horrein bat sortzen dizu buruan, iruditerian, eta gero lanean aizarenean, filmaketan zugana dator. Beraz, zu eszena zaudenean eta kidekin zaudenean jadanik hor bizi dira pertsonaia guztiak.
Beraz, uste dut ezinezkoa da antzezle bat gezke egotea Pilarrekin. Pilarrekin lanak beti ondo ateratzen dira. Eta ondo lan egiten duzu, badakierako guno kokatu, zu bere eskuetan jartzen zara, eta berak biziarazi egiten dizu leku hori. Hori bai, beti ere jarrera hori dugun antzezleak baldin badira, eta esku zabaltasunez jokatu nahi dugu, eta konfiantzaz ere bai. Horrela lan egin baitugu, bai. Eta zinemaldietan danak jarri egiten da, eta inoiz ez dugu beharrainako denbora erabili, bi galdera ezingo dira egin, baina agurtu nahi dut, mai hau boza eman gabe hementzauten pertsona guztiei, beraz galdetu nahi diot, Valeri eta Fernandori galdetu nahi diet, Pilarren film bat ekoiztea egile sendo baten filma ekoiztea da, bere boz pertsonala duena. Baina ez da erraza, Los Destellos bezalako film bat ekoiztea ematen du gero eta gehiago kosta egiten dela. Horrelako apustu egitea, zinema intimoagoa, pertsonalagoa. Beraz, galdetu nahi nieke biei zergatik Los Destellos, hau da, Pilarren filma bada hori argi dago, eta berme bada, noski film ona izango dela. Baina pixka bat jargaitzazue zailtasun horietan, batzutan zaila dela olako proiektu pertsonalen alde egitea, naiz eta zuek aspalditik egiten duzuen, komentatu pixkat hori mesedez. Den hasten da, unkitu egiten zaituen kontakizun batetik, ez da eleberri bat, da kontakizun bat, da ipui bat, hortzegoen historioa, zirriborratua eta hortzeuden pertsonaiak. Eta eskaintzen diozu sortzaile bati, ez da enkargo bat, baizik eta eskaintza bada medio batetik, bitarteko batetik beste batera pasatzea, eta hortik aurre egin berduzun gauza bakarra da, finantzaketa lortzea, filma egiteko, oso prozesu luzea da. Gainera, olako filmak komplexuak dira finantzatzen, eta behin hori duzunez, konfiantza guztia eman Pilarri. Valeri sartu genuen prozesuan, aurreko bi filmak ekoitzi dizkio Pilarri, eta uste dut dena oso natural atera dela. Baina, filma Pilarrena da, Eider Rodriguezen kontakizun batetik, ipui batetik abiatzen dena, eta Pilarreko hor bere mundu osoa jaulkidu, bere sentiberatasun osoa, eta oso pelikula zintzoa da, nire ustez. Eskerrak eman Fernandori, esku zabala izan baitzen, gonbidatu egin nahi ninduen parte hartzera, eta gonbidatu egin nahi ninduen, Pilarren hirugarren film honetan parte hartzera. Eta gidoiaren kalitatea zarago izan dudan arrazoia, eta taldeaz arago, nik konfiantza ikaragarria dut Pilarrengan. Eskerrik asko, barkatu galderak ezin izan badituzu egin, itxin behar dugu, mila esker Los Destelloseko ekipoari, suerte handia gaur arratsaldean eta filmari ere bere bizitza osoan.